ekarri zuen aranaztikan dotia. Obezukian ikusi ezpalu berdabioko atia. Orain ez zuen arkidukiko dadukan besa. Egingo luke nere mazte tristiak. Neriak ez nau hainbeste oroitzen, baina ez naiz ni bakarra. Azitzekoak horruzten ditut, biseme eta 3 alaba. Jaunzerukoak adidezala, haien amaren negarra. Kanta honen hartzen dagoen historia da, 1757an detenitu zituzten lehenbizina Lexakako elizan obratan ari ziren eta hango kandelabroak lapurtu zituztelako eta itxura denez zilarra eta kobrea ere bai urtu egiten zuten eta urtu eta horrekin Frantzia aldera pasatzen zutela ematen du, ezta? Bueno, kanta honetan bakarrik azaltzen dira Berdabio eta Trabuko. Berdabiokin batera baziran beste 3 lagun, Berdabiora bildu eta diru falso egiten zutenak. Lexakako lapurreta hori egin zutenean, Lexakako alkateak parte eman zuen Goizuetara sospetxa Berdabiot horiek izango zirela esanez, eta detenitu eta Goizuetako kartzelan sartu zituzten. Eta kartzelan zeudela, itxura denez, Trabuko horrek beste diru falsoaren salaketa egin zuen. Bardabioko semia naizta, seme fortuna gabia. Aranaztikan ekarri nuen, dotiarekin Andria. Obezukian ikusi ez balu,
Bardabioko atia. Nere burua zen naiz oroitzen, zerrenen naizen bakarra. Azitzekuak horruzten ditut, hiru seme eta bi alaba. Jautzerukoak adi dezala, haien amaren negarra. Goizuetan bada gizon bat, deitzen diote Trabuko. Hitzak ederrak bihotza faltxo, behin ere zaio faltako. Ark egin didan aberiguazioa, sekulan ez zain tantziko. Denbora batez oroitzen baintz, zer egin nuen elaman. Jarraikin honikan izan balu, difuntu horrek lesakan. Nik eurek egon beharko uen, ni orain nagoen atakan. Goizuetako eskribo jaunari, eskerrik asko barkatu. Informazioak onak dituzu. Argitu gabe gelditzen da hori kartzelatik atera zirela datuak badira, Berdabi hori atera zela, baina ez dakigu zer gertatu zen beste horiekin, ezta? Berdabio noiz hiltzen hemen bai oso pobre hiltzen bera, harrigarria da, diru faltsoa egiteko kapazitatea izan eta gero kasik eskazale bat bezala hiltzela, baina horien aztarrenik ere ez dut harrapatu, alegia non bukatu zuten Berdabioren Andreak eta hori Trabukona bera non hiltzen eta beren familiarenik ez dut harrapatu baita ere. Goizuetan bada gizon bat, deitzen zaio Trabuko. Hitzak ederrak bihotza faltxo, sekula ez zaio faltako. Egin dituen diligentziak, begarri zaizkio damuko. Lesakako lapurretarena, gero diru faltsoarena tokatu zen baitare bat batean, eta gero diru faltsoagatik Iruñeko kartzelara eraman zituztenean, Berdabiok egin zuen salatu Trabuko hori askoz lehenagotik Elamako Burniolan hilketa bat egina zuela. Egongo izan, ni horrein nagoen atakan. Mikel Aboak euskal kantagintzaren berrikuntza hori sortu zenean, hortxe 1977 inguruan edo, hor auspean zeuden kanta xar horiek argitaratetzeko asmoa izan zuen, bera Bartzelonan da zebilerat horrela, honera etorri zenean, eta bi kanta xoragarri hartu zituen, bat Goizuetan bada gizon bat, Trabukoren kanta hau, eta bestea Ituringo Alotzarena, biek ere gai berdintsua zutenak, eta horri esker Euskal Herri guztian eginda ezaguna Trabukoren kanta. Goizuetan bada gizon bat, deritzen zaio Trabuko. Hitzak ederrak bihotza paltzo, sekula ez zaio faltako. Egin dituen diligentziak, berari zaizko damuko. Ongi oroitu adi, zer egin nuen Elaman.
difuntu horrek izatu balu, jarraikileri lezakan, orain baino lehen egongo intzan, ni orain nagoen atakan. Neure Andreak ekarriz duen aranaztik andotea, hobezukean ikusi ezpalu berdabioko atea, orain ez zuen idukiko dadukan pezalumbrea. Nere buruaz ez naiz oroitzen, zeren ez naizen bakarra, azitzekoak horuzten ditut, bizem eta 3 alabak, jaun zerukoak adidezala, hoien amaren negarra.